eta liga antolatu duten arte. Ze itxura eman etzekitela ibili ondoren, arazo batzuk ere bai, batzuk bai esan, gero beste batzuk ezetz. Baina bi aste barru hasiko da Euskotren Liga Galizian. Bandera txuria. Eta hasiera emakumezkoen estropada. Bizkaia lehenengo kalean, Astillero bigarrenean, Getaria Tolosa hirugarren kalean, eta Zumaia laugarrenean. Koldo Aldalur, egunon zuri ere. Egunon bikote. Zer berri, be alde hortan. Hemen ez dago aitzakiarik, gaur egun ederba pasatzeko. Euraldia ezin hobea, haize pixkat badabil. Onaldau. Arraunan egiteko, inongo arazorik gabekoa itxura denez. Eta denboraldia zeran delegatu eta presidenten artean ere zalantza nahikoa izaten da, ez da pixkate bai enterramentuek eta erakutsi dute gutxi gora bera bakoitzan nondik ibil daiteken, baina azkenean urak esaten du bakoitza nola dagoen, eta bueno, atzokoa ikusita nahiko zalantza, urduritasuna nagusi delako, eta bereiek aipatu digute aspaldi honetan, azkeneko aste honetan batipat, lesio asko dagoela arraunlarien artean, urduritasunak sortzen dituen lesio horiek, eta bueno, pixkat bere onera etorri arte trainerua pixkat egon ezin hori, eta estropa dauek alde horretatik oso garrantzitsuak dira, bakoitza bere lekuan jarriko duelako eta denboraldiari era batera edo bestera begiratzeko balio dezaketelako. Getaria Tolosa aurre hartuta, eta aurtengo neguan bai batzuk eta bai besteek ontzi txikietan eman duten mailarekin argi dago behin trainerura denak ekarrita maila honean ibiltzeko moduko trainerua dela. Bateletan Tolosa nagusi izan da, Getaria gero traineriletan aurretik ibili da, Tolosaldea ere oso maila honean, eta biak elkartuta txukun ibiltzeko moduan izango dira, atzo erakutsi zuten. Zumaia erraz hartu zutelako mendean, eta orain jada 4 segundo, 5 segundo aurre hartuta dira Getaria Tolosaldekoak. Bai, horrez dago besterik ez, ontzi txiki hoitan ondo ibiltzen direnean, nik uste dute gizonezkoetan hori gertatzen dela, ez, bi ontzi trainerila edo ona balima dituzu, hoiek batu eta ontzi ondia trainerua ondo ibiltzeko. 3 talde arituko dira, eta gero Gipuzkoako selekzio bat azken bi estropadetarako, baina horiek aurrerako lanak dira. Getaria Tolosa aldekoak aurre hartuta, Zumaia 8 segundora, 9 Bizkaia, Astillero 17 segundora, oso atzean geratu zen Astillero, eta gaur ere antzera xamarrabil Kantabriako ontzia, hor dira Tolosa Getariakoak. A 9 segundos en estos momentos Zumaia es la segunda, Bizkaia la tercera 10 segundos y Astillero es la que se ha quedado un poco atrás. Errazantzean. En estos momentos Getaria Tolosaldea 4 minutu estropada hasi denetik. Segundos Astillero. Eta ja da 3 ontzi baino gehiagoko aldearekin dira Tolosa Getariakoak Zumaiarekiko. Ja lasaiago ez, atzo egin zuten proban ondoren, nik uste dute urduritasuna hoi dela, ez lehenengo estropadetan ez, nola gizonezkoetan, ala emakumezkoetan, beti urduritasuna urte guztia prestatzen egon, eta ordua iristen denean, gauzak nola aterako diran, eta lehen zan dugun bezala, hauen kasuan, ontzi txikietan dondo ibili gea, baino handia oso desberdina da, atzo oso ondo atea zitzaioten, eta gaur ere oso ondo bideratuta daramate Getaria Tolosaldeak, ez? Hor borroka Bizkaia lehenengo kaletik eta Zumaia laugarrenetikan hor dago lehia, denbora berdin ematen nahi dira guain GPS-eko tresnerio neguziak, eta hemen ikusten dena da asko zehatzeago eta atzokoan gertatu zen bezala Astillerokoak, ez? Aurrenian ontzi ateratzeko asmotan ziren, liga guzia zehar egiteko, baino gero arazotxo batzu zirela, eta atzoko eta gaurko estropadakin hemen amaituko dute Astilleroko neskok, ez? 8koan hor daude jendea, baino hemen bukatuko dute, ez? Hor dira maniobra bakarra dute emakumeek. Nabarmen aurreti da Tolosa Getaria, Getaria Tolosa, traineruan Tolosa Getaria jartzen du, batera edo bestera berdin da. 5 minutu eta 32 segundo Tolosa Getariak. Getaria Tolosaldeak eman du
Bigarren nahiko parekatuta Bizkaia eta Zumaia, baina Bizkaia apurren bat aurretik ia 12 segundora, 14 segundora Zumaia, eta atzerago Tolosaldea, Astillero. Atzo baino denbora gutxiago galduta gaur, 25 segundo, atzo ia 29. Beraz, okerrik ezean. Las diferencias son grandes. En cuarto lugar, Tolosa Braunean, Getaria Tolosaldeako neskak. Olatz Aldalurren aginduetara. Hor dira, Getaria Tolosakoak. Esperantza. Traineruaren izena, KAE Ligako, berriro diogu, KAE Ligako estropadak dira hauek. KAE Ligako lehenengo bandera dute gaur jokoan, baina hemen ez dago ligarik, ez dago punturik, besterik gabe bandera dute. Sailkapenak eta abarrak, beste ligan, Euskotren ligan izango dute. Baita, horiek datosten egunetan izango dira, ez? Pixka bat ez zantzun bezala lehenago hori Gipuzkoarrek jokoan egunean eguneko bandera bakarra da, ez? Eta gaurkotik aurraia liga, Euskotren liga jokoan jarriko da, ez? Negu guztian egin duten lanari orain atera berdiote etekina, orain hasita. Orain kolpetik dana ateratzea ez da komeni, demoraldia luzea delako, hauek ere Donostiako banderarekin amaitu nahiko dute, eta jakina, uraxe da, arraunlari ororen ametsa, helburua, eta batez ere aurreko urtean izan zuten esperientziarekin pentsatzen dut ura errepikatzeko gogoz izango direla, eta alba da irabazi getariarrak bigarren saikatu zireniaz, galiziarrek aurre hartu zieten, baina badakigu emakumezkoetan galiziarrek urtez urte oso maila eman izan dutela, hori urtero Espainiako txapelketetan nola bateletan ala traineriletan ikusi izan dugu, eta iaz trainerurako elkartu zirenean maila honean aritu ziren galiziarrak. Ea aurten aurki hasiko den Euskotren ligan zer gertatzen den, Astillerokoa falta dira, ondo aritu zireniaz, baina ez dute parte hartuko, eta gero Donostiako banderan ziurrenik denak izango dira. Baita Galiziakoak hori, pixka bat selezio giza zian iaz gertatu zen, eta urten ere alatxu, Ormeira, Txapela eta Cabo Cruzeko neskek osatzen dute Galiziako talde hori, eta esan bezala ontzi txikietan oso ondo ibiltzen dien taldea dira hor Galizia aldetik, baldintzak ezin hobea dituzte ben itsaslabarroietan, eta horren ondorio da geho ontzi handira salto egiten dutenean, bateratzen dienean, ibiliazi egiten dutela trainerua. Eta ondo bizkaitarrak, pixkana, atzetik aurrera egin dute, bigarren dira, 17 segundora, Zumaian atzean utzi dute momentu honetan, 17-20 segundora baita biltza, eta bizkaitarren zatere ona, gaur maila onxamarrean ibiltzea, Euskotroen ligari, gogotsu ekin alizateko. Dudarik gabe, atzoko eta gaurko estropadak tez giza hartuko dituzte hauek, pixka bat datostenari begira kokatzeko pixka bat, eta dudarik gabe, liga jokoan ez denez, nik uste dute pixka bate puntu hartzeko ere urduritasun hori pixka bat baztertu, eta esperientzi pixka bat hartu ligari gogotsu heltzeko, bi estropada hori bakotxan non dago, pixka bat kokatzeko idea bat egiteko baliagarri izaten da, eta betire lehenengo urduritasun horiek bastarre utzi, eta hemendik aurrea zer isiogo edo lasaiago, beste ikuspuntu batekin laneako prest. Azken txampan sartu dira Getaria Tolosakoak, eurek eramango dute KAE Ligako lehenengo estropada, emakumezkoetan, Bizkaia bigarren izango da, azken palada Getaria Tolosak, bitik bi asteburu honetan atzo Donostiako bandera irabazi zuten, eta gaur Zumaian KAE Ligako lehenengoa. Azken lau paladak Getariak irabaziko du, hor da Getariaren denbora, 11 minutu, 10 segundo eta 32 eunen Getariak, Bizkaia bigarren izango da, txampa bizi-bizian Zumaiarrak ere, baina Bizkaitarrak aurretik dira. Bizkaia oraintxe 17 segundora, baita Zumaia ere, ia 20 segundora, 19:96, askoz ere atzerago, Astillero atzo bezalaxe,
atzo azkena, 3tik 3, gaur 4 kantabriarrak. Baina ondo bidean emakume hauek astillerokoak aurrerago ibiliko dira datorren astetik aurrera. Ez ditugu hainbeste estropadetan ikusiko, baina aulki mugikorrean dabiltzanak itzultzen direnean, astillerok itxura hobea emango du. Ia